Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Hortxe. Hau, hemen. Oso ondo. Txukuna gelditu zaigu gure Braulio, bai horixe. Utzi ikusten. Wow, mira. Braulio, Braulio, azkenik esan dio, Braulio, Braulio, gurdiari adio. Braulio, Braulio, azkenik esan dio, Braulio, Braulio, gurdiari adio. Sei laukiz osatutako gurutze moduko bat marraztu behar da lurrean. Lauki bakoitzari, batetik seirako zenbaki bat dagokio. Jolasean hasi aurretik, jokalarien txanden ordena erabaki behar da. Harri bat jaurti, eta marra jakin batetik gertuen uzten duena izango da lehenengoa. Lehenengo jokalariak harri bat hartuko du, eta lehenengo laukitxora botako du. Harria, laukitxo barruan geratzen bada, marrarik ikutu gabe, jokalari horrek jarraituko du jolasten. Hanka baten gainean, bigarren eta hirugarren laukitxotik pasatuko da. Gero, laugarren laukitxoan eskuineko hanka jarriko du, eta bosgarren laukitxoan ezkerrekoa, une berean. Bertan, salto bat eginez, buelta emango du, eta itzulerako bideari ekingo dio. Bigarren laukitxora iristerakoan, lehenengo laukitxoan dagoen harria hartuko du, eta abia puntura itzuliko da. Jauzi bat eginez. Bide guztia marrak zapaldu gabe eginez gero, berriro harria botatzeko aukera izango du. Baina oraingo honetan, bigarren laukitxoan utzi beharko du harria. Gero hirugarrenean, gero laugarrenean. Jolasa honela errepikatuko da laukitxo guztietan harria utziz. Laukitxo guztiak egin ondoren, jolasa amaituko da. Juana Josepa! Juana Josepa! Kaixo, Juana Josepa! Juana Josepa trompetak hartu zuen bizikleta. Juana Josepa trompetak hartu zuen bizikleta. Gelditu zen Manhattanen, 8 hamburguesa jarten. Gelditu zen Manhattanen, 8 hamburguesa jaten. Hemendik hara munduari jira bira, Juana Josepa. Arantxak bila dezala. Juana Josepa trompetak hartu zuen bizikleta. Juana Josepa trompetak hartu zuen bizikleta. Gelditu zen Himalaian, budisten pelukerian. Gelditu zen Himalaian, budisten pelukerian. Hemendik hara munduari jira bira, Juana Josepa. Jantzi bila bezala. Juana Josepa trompetak hartu zuen bizikleta. Juana Josepa trompetak hartu zuen bizikleta. Iritsi zen Pekinera, roñito primavera. Iritsi zen Pekinera, rollito primavera. Hemendik hara munduari jira bira, Juana Josepa. Maritxipik bila dezala. Juana Josepa trompetak hartu zuen bizikleta. Juana Josepa trompetak hartu zuen bizikleta. Gelditu zen Tanzanian, Tarzanekin jolasian. Gelditu zen Tanzanian, Tarzanekin jolasian. Hemendik hara munduari jira bira, Juana Josepa. Patxik bila dezala. Juana Josepa trompeta hartu zuen bizikleta. Juana Josepa trompeta hartu zuen bizikleta. Italian
zuen bila. Ai, ene, Juana Josepa! Juana Josepa, ongi altzaude. Bai. Ze kolpea. Juana Josepa, entzuten duzu? Ui, entzun, bai, entzuten dut. Eta zuek? Entzun alduzute soinu zoragarri hori. Zer soinu? Baina, Juana Josepa, minik hartu duzu? Mina, bai zera. Ez. Joe, Juana Josepa, guantxe, bizikletafonoa asmatu zuena dirudizu? Bizikleta zer? Bizikletafonoa. Bai. 2005ean, gizon batek istripu bat izan omen zuen hippie batzuen kontra. Eta zalapartak inspiratuta sortu omen zuen bizikletafonoa. Bitxia, ezta? Honako elementuak ditu instrumentuak. Baxuaren sokak, egurtzatiak, metalzatiak, metalezko ontziak, telefono kanpaiak, pedal mekaniko bat eta dispositibo berezi bat tonu desberdinak sortzeko. Batzuetan soinu lasaiak eta beste batzuetan beldurgarriak sortzen omen dira. Izan ere, bizikleta batek soinu desberdin asko sor ditzake. Entzun! Eta artista honek, bizikletaren soinuak aprobetxatuz, samba! Aizue, bai berezia bizikletafonoaren kontu hori. Bai. Gustora joko nukenik olako instrumento bat. Bai, xelebrena ez da instrumentua, Xelebrena sortzeko modua izan zen. Ui, ta nola sortu zen Barantxa? Begira, behin gizon bat bizikletan ibiltzen ari zela, istripua izan omen zuen hippie batzun kontra. Istripua hippie batzuen kontra? Bai? Juana Josepak bezala orduan. Bai, istripu horretan ateratako zalapartak inspiratuta, bizikletafonoa asmatu omen zuen. Aizue, eskerrak gizon horrek istripua izan zuen, bestela gaur egun etzan bizikletafonoa existitu ere egingo, ez da? Egia. Egia da. Nuski? Txokolatezko bizkotxoa egin nuen azkeneko aldian. Txantxibiri eta gantxon pospozik jarri ziren, oraingoan ere gauza bera egingo dut. Hemen ditut osagai guztiak. Azukrea, intxaurrak, arrautzak, irina, legamia pixka bat, gurina, eta txokolatea! Arantxa! Ana Josepa! Arantxa! Kaixo! Ui, zertan zabiltza? Zure postre goxo horietako bat egiten. Bai, txokolatezko bizkotxoa egingo dut.
lagunduko didazu? Arantxa, baina, benetan ariatzea. Eixe, ba? Utziko aldidazu. Noski lagunduko dizutela. Vale. Zerekin hasi behar dut? Begira, asteko txokolatea eta gurina berotu behar dira. Biak hartu eta bainu marian berotu behar dituzu. Ados? Baino Marian. Bai, bainu marian. Eta nola egiten da baino hori ba? Baino hori nola egiten den? Bai. Begira, hobeto zu hasi zaitez beste osagaiak nasten. Ados. Azukrea, intxaurrak, arrautza, Arrautza. irina eta legamia nahastu behar dituzu. Eta legamia nahastu. Bai. Oso ondo, Arantxa. Ea azukrearekin hasiko naiz. Gozo da, Oso eta ondo. niri asko gustatzen zait. Bale. Dastatu aldezaket pixka. Bai. Juana Josepa, bitartean niri bainu mariarena egitera, noa? Ados? Un baino Maria itera, nire hemen nahastuko ditut eta beste osagaiak. Oso ongi. Pixka. Ba, noa, Bai, gaito. Bale. Dana botako jat. Dana. Ea honin txaurrak ere. Ui! Bueno. Hala, 1, 2, 3. Hala, oso ondo. Orain arrautzak irabiatu. Haunera monak erakutsi ziren. Hola, oso ondo. Eta orain, irina! Irina, pixka bagaioi! Hapa! Pixkat, hala, nastu, pixka gehiago botako diot. Arantxak nahiko duta. Iapa! Oso ondo, pixkanaka, bena. Opa! Juana Josepa, Bai, zir! kontuz irinarekin. Bai, lasai Jon. Ze ondo aterako zigun bizkotxu, Aizu, Arantxa. eta ezaztu legamia bota behar dizula, ados? Eskatu, bai. Begira, nik berotu dut txokolatea bainu marian. Oso ondo. Oain zein behar dugu, Arantxa, Orain? txokolateakin. Dena nahastuko dugu. Dena nahastuko dugu. Ados? Hemen, Bai, hementxen. hortxe. Oso ondo. Hala, bota poliki. Ega. Hori, Iapa. oso ondo. Ai, ze gustora hemen bizkotxo itene, Arantxa. Bai, Eskerrik Herri. asko. Zuri, Juana Josepa. Oi, ze goxua. Ja. Ona? Oso ona. Ai, ia zer moduz ateratzen Bai. gero bizkotxua, Arantxa. Labean sartuko dugu? Noski, ea bat. Guazen. Zu badakizu non da Bai, labia. guazen. Guazen. Ara? Ez da bizkotxo atera? Brownie atera da? Zer gertatu da, Arantxa? Ez dakit, Juana Josepa. Osagaiak ongi erabili ditugu. Oxema? Ai, Arantxa, legamia botatzea astu zai. Bai. Bueno, baina, Juana Josepa, zure despisteari esker, begira ze brownie atera zaigun. Jo, Arantxa, baina zuk etzen nuen brownia nahi, zuk bizkotxoa nahi zenuen. Juana Josepa, ez da importa. Ziur nago, goxo-goxoa egongo dela. Bai. Eta egula gustatzen. Posin dugula gauza gaizkita. Pues egiten badugu gaizki. Inbarrako dugula berez. Letrakekik etzaigu ateitzen. Biltzen dugu dena titau. Eski. Triste. Deitzen zaigu gaizki. Gutxitan, ez dakit. Gero, zeba, engenuen erakiketa bat txartu. Apur bat txartu. Ez nuz gogoratzen. Jo, golpeak. Txartu. Niri egun guztietan. Portatzen ez txartu. Niri batzuetan. Gaitik portatzen nahi txartu eta egiten dut barre. Gaizki. Niri atxo. Niri gaur. Hori, zergatik nik esan hauen enotxiela maite. Ni txarto porta una zelako. Txarto. Ni apur bat, holan txikilikolo. Zergatik porta gara txarto. Jo gure arre bai. Jo gure aizpai eta triste. Behin egunetik.
esan diraten, urrengokoan zozarrapur bat hobeto haueitea. Etxeko lanak, txarto. Nire zait inporta ze, pila bat pertsonak egiten du zozar txarto eta beste batzuk ondo. Askotan. Niri atxo, jantxarto. Jotzen dugunien, ero lan gauzak egiten dugunien txarto. Nik ez dakit. Gauza bat egitea txarto. Ariketa bat. Nik etxeko lanak. Txarto. Txarto. Ez dakit. Triste. Triste. Zerbait txarto idatzi edo olako zerbait. Edo burruka. Ni minduta. Eta ni. Ez nazko goratzen. Txarto. Txarto. Gauza txarto bat. Gauza txartoa egin nabanean. Ni txarto. Ni txarto. Nik esan. Norbait eri. Nik aguantau. Eta gero esatu eta gustatzen jakon berari eta berdina. Esan. Edo. Andereñoa. Esan andereñoa. Nik esaten diez zozar gaizka egitea bezala eta urrengorako beste zozar egita pentsatzea asko zobeto egiten gauzak. Txarto. Txarto, esan ez egiteko. Esan gelditu mesedez, konponduko dozuela dena. Defenditu. Nire bat. Azaratu. Hitz egiten diogu. Edo andereño hori esan. Esan andereño hori. Lehen da bizi, artilaren bidez, sare bat osatu behar da. Horretarako, artilarekin biribil handi bat osatu behar da, eta biribilaren zentrura doazen ari zatiak lotu. Jolasean parte hartuko dutenak, sare horri heldu, eta denek elkarlanean lortu behar dute arkatza botilan sartzea. Gogoratu, makila hankazpitik bota beharko duzue. Eta nik, noraino iristen den begiratuko dut, ados? Primeran, ni hasiko naiz. Vale. Orain ni. Txantxaria! Kaixo, Juanako Xepa! Bai, jolas politia, probatu dezakit! Bai! Horrela ez da? Bai, horrela. Azpitik. Bota! Begira, Brauli hori adarra atera zaio! Bai, Braulikornioa! Ez ematea honit. Ni ere, ematea gero etxeko lan. Aber, ematen altzian gutxi lan. Aber, ikasten angenu gutxigoa. Mugikeia. Jende askok pentsatzen du, gauzak asmatzeko dedikazio eta esfortzu handia behar dela. Baina beti ez da horrela gertatzen. Aldakizu historian zehar hainbat eta hainbat asmakizun garrantzitsu akats bati esker edo nahigabe sortuak izan direla? Albert Einstein, zientzialari handiak ere onartu zuen, bere aurkikuntza batzuk zoriz edo beste zerbaiten bila ari zela iritsi zirela. Hona hemen akatsei edo istripuei esker lortutako hainbat asmakuntza. Gosaltzeko zerealak, plastilina, patata frigituak, kolazko freskagarriak, mikrouina, isa izpiak, kola, belkroa, zelofana, izozkien kukurutxoak, penizilina, postitak, sakarina, su artifizialak, eta nola ez. Brownia, Juanako Xepa! Hau, Alonso da, Kolonbiako taxista. Kolonbiara joateko gonbidapena egin ziguten txantxarioi. Kolonbia, Hego Ameriketako herrialde eder bat da. Txantxibiri, alegia ni neu, izango nintzela erabaki genuen bertara joan behar zuena. Eta hantxe abiatu nintzen, Bilbotik Madrilera, eta Madriletik Bogotara. Bogota
Kolonbiako hiriburua da. Baina handik Kalira eta gero Santander de Kilitxao hirira egin nuen bidaia. Kauka eskualdean dagoen Toribion egin nituen egun batzuk. Hango eskolatik egin baitziguten bertara joateko gonbitea. Bertako indigenekin egon ginen jolasean. Beraien mundua ikusteko modua eta bizimodua ezagutzeko parada eman ziguten. Kauka eskualdean Nasaiue hizkuntza dute eta Toribion ezagututakoa Nasaiue hutsez lan egiten duen lehenengo eskola da. Nasaiuez gozatu eta ondo pasa ahal izateko tresnak behar zituztelako izan zuten txantxarion berri. Gure Ane Azpeitiarraren bidez. Eta hantxe aritu nintzen, txantxariok ondoen egiten dakiguna egiten. Jolasak ikasi eta erakutsi. Baitu txantxibili, hau, Lutxilesku eskoli da, Nasaiue hutsez ditean lehenengo eskolia, Kolonbia oso. Eta ze adinetako aurrak egoten dira hemen? 3 urtetik 7 urte bitarteko umik dauduen goz. Ala! Baina, Ani! txantxibili, eske gaur jaie da, gaur ez dakit eskola ikuni, Eta igandetan jai egiten dute hemen ere, Biler etorri hartzen nun, biler azterrena da, biler bai engoi uni, Eta zer egingo dugu orduan? Biler etorri berko da. Ideia bat daukat! Soineko bat badaukat txantxariena. Nahi duzu txantxari izan bihar? Bueno, lotza pixkat emateik, Maritxipi izan zintezke? Bai! Bai! Vale, venga! Biler etorriko gara. Erra! Apa! Aneri mozorrotzeko proposamena egin eta txantxari bihurtu nuen. Maritxipi deitzen zioten bertako lagunek. Primeran pasatu genuen aurreta hezitzaileekin, jolasean eta kantuan. Eskuen soinua, eta eskubidu-bidu-bidu-bidu. Haiek euskaraz aritu ziren eta gu nasai ez. Bertako dantzen bidez, beraien inguruneko mendi eta errekak aurkeztu zizkiguten. Eta harrera bero-beroa egin ziguten. Esperientzia oso polita izan zen. Ane eta biok berriz bisita egiteko desiatzen gaude.
promotore edo sustatarien zapia eman digute. Eta behitu zaportza dut hori, Bueno, ea noiz dugun itzultzeko aukera. Bai, eixe. Txarian, txarian. Mundiala izan da gaurko eguna. Aspaldian ez duen hain beste barre egin. Ba, nik aspaldian izan dudan egunik txarrena izan da. Ara? Hau eguna. Baina, zergatik esaten duzu hori? Primeran pasa dugu eta. Primeran, baina dena gaizki egin dut eta. Juana Josepa, zer egin duzu gaizki? Zer egin dudan gaizki? Zerbait ongi egin aldut ba? Goizean primeran ari zinaten txukutzen gurdia eta nik guztia hankaz gora jarri dut. Ondoren, Arantxa bizkotxoa egin behar genuela eta legamia botatzea ahaztu zait. Eta azkenik, falta zitzaidana. Braulioren kuadroa apurtu dut. Juana Josepa, lasa egon. Zure istripuari esker, bizikleta fonoa ezagutu dugu. Eta zaude ziur, gurdia txukuntzea, baino askoz ere interesgarria izan dela. Bai, askoz ere interesgarriagoa. Eta gainera, legamia aztu zaizulako, munduko braunirik goxoena atera zaizu. Bai. Hartu! Itxura ederra dauka bai. Bai. Zue goxoa. Eta Braulio hori kopetan makila sartu diozunean, arte modernoa sortu duzu. Eskultura eta pintura arteko nasketa. Bai? Egia da. Gaurko egun mundiala izan da. Aspaldi ez duen hain ondo pasa, Juana Josepa. Benetan Maritxipi. Ai. Hoxe ba, eskerrik asko Juana Josepa, aspaldian izan dugun egunik zoragarrien oparitzeagatik. Sua maitzean gauaren epelean ilunaren arnasa entzun isilean. Sua maitzean gauaren epelean ilunaren arnasa entzun isilean.